traca, triqui tron, triqui traca, triqui tron, triqui traca, triqui tron, triqui traca, triqui tron. Sappi suri ogni chi o la stengherà, o la in alle batterà, che lo vesterà. Sappi suri aurrerà, sappi suri alzerà. Sappi suri ogni chi o la stengherà. Poi la squadra vescena, mi richirtena, barretta e se caraco, vado che mena. Solo chiquita biurri, o nella coa da mirri, ci divito ne chimbeti, qui bianca il carri. Sappi suri o ne chim, o la stengherà, o ne in alde batterà, che lo vesterà. Sappi suri o aurrerà, sappi suri alzerà, sappi suri o ne chim, o la stengherà. Cerveta smazza in baddu gumbi da capportù, un guscio c'è nanna in baddu gumbi da coccartù. Ignongo graci di che stu, gusti a che lo calzen di tu. Ignor nai padu aspertu, ci ridite tu. Sappi suri donne che jak daude zeruko, mirrita txiribiton mundu munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko, herri honetako inor ez daspertuko. Bazkaldu. Kaixo Bilbo! Kaixo! Oh, arratxaldeon, pantaleon! Arratxaldeon, Pepito! Etetetetete, baina zein da pantaleon hori? Nire aita pontekoa, nik ustera etorri da, begira handago. Haupa pantaleon, zuzara nire aita pontekorik onena! Onena eta bakarra, noski. Ongi etorri, pantaleon, eta espero dut ongi pasako duzula gure geltokian hemen gurekin. Tira! Gero gongo nezurekin, orain lanpetuta nago, lanpetuta! Venga, hasi purdia mugitzen, Bernardina. Ni geltokiko martxa gainbegiratuko dut. Baina zer diozu? Ba horixe, entzun duzuna, lana besterik ez dut egiten. Hau ez da bizimodua, lana. Eta bukatu dakoan, lan gehiago. Bebe jo, etxe bagaixo ongo, eh? Ez duzu igual sukarrik edukiko do. Simulatu, nire eta pontekoari, atren geltokiko nagusia naizela esan diot. Ja, nagusia. Ja. Tira gurrezatu. Ai, tira ba.
Atención, atención, bilbotar guztiok, mozorro lehiaketa mundiala antolatu dugu. Non? Trikitraka trikitroneko geltokian. Noiz? Gaur bertan! Oh, mozorro lehiaketa! Gaur bertan, eta hemen! Juhu! Ja, bada, bada! Pepitxo, lasai, gogoratu zure aita ponteko hortxe daola, eh? Zer, Pantaleon, zer moduz, dana ongi? Bai, ezta? Ikusten duzu, lana besterik ez didat ematen. Eta orain gainera mozorro lehiaketa antolatu bar dut. Bai, motel! Hi, hobeto moldatuko aiz, festak antolatzen, lana egiten baino. Ara, Pepitxo, biztan dago zure aita pontekoak eharki ezagutzen zaitula, eh? Eskio politiak, moñoño etxerete. Aizu, maitane Pepito, ikusi alduzu, txiribitun arrolote hori. Ez, tarrastik ere. Ez da inon azaltzen, ez da dit. Ba, zaila da kankai hori ondo ezkutatzea, eh? Eta zuez, ikusi aldu inor, boste un kiloko oiasko erraldoi hori. Mok, mok. Mirri melontzio. Nik uste dut badakidala norki datzi duen hau. Nire ez melontzio, eh? Ta txibiton sandia du. Estop! Txibiton irten adi hortik. Korrika batean gaina, bale kumea. Babonio! Ikusten duzu, Pantaleon, hauek lana besterik ez didate maten. Lana! Tira neska, eramatzazu guzoia. Adiskideok, adiskideok, mesebez, mirri, txiribiton, lasaitu egin behar dugu, lasaitu. Azken finean gu, ba, lagun talde bat, gira, begira, futbol talde bat bezala, eh? Futbol taldeak elkarrekin jolasten duenean, ordu lortzen ditu garaipenak, ba, horixe gara gu. Bai, futbol talde bat enantzeko ba? Horixe. Orduan futbol abesti bat egin behar goeinak, eh? Bai, ba, bai, ba. Konforme, futbol abesti bat? Bai. Bai. Txuri urdi, txuri urdi, haide! Mirri, mirri! Abiste bane duzue? Bravo ekipo, albiazu! Mirri! Mesede! Txekertatzen nama? Ez da eskonturatzen Bilbon gaudela, kontxo? Bilbon, noski! Orduan partitu din beharko du, eh? Bene. Euskal talde guztientzako abestia! Bai! Gure taldea! Osasuna eta Alaves, Reala eta Atletik, euskal talde guztiak aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alaves, Reala eta Atletik, euskal talde guztiak aupatuko ditut nik. Osasuna baloiaren atzetik eskerreko sartu du bizutoinen artetik. Gure aurrelari bizkorrak baloiaren atzetik eskerreko sartu du bizutoinen artetik. Osasunako gustatu zaigulako, prestak gaite xenteno, olatuetarako. Partida asidaketa,
gina eta gustatu zaigulako presta gaite zendeno polatuen parako hotxezuna jo. Kaixo lagunok, Cornelius robota naiz, Cornelius robota, kaixo. Hau alda trikitraka trikitroneko geltokia. Txirri hemendik dabil. Eta Mirri. Eta Txiribiton. Primeran, lehenengo fasea aixe gainditu dut. Orain, bigarren fasea. Txirri, Mirri eta Txiribitonekin kontaktatu behar dut. Kontaktatu, lagunduko didazue. Lagunduko didazue bengo, xingurria lehenok! Naskante atorranteak, badakizuen hor naizen, ezta? Oan nire mozorronek oraingoan porrot egin du, baina lasai, bere ala, itzuliko naiz, eta urakanak baino ondamendi handiagoa sortuko du, goraka guzai! Goizean amaitu dut, hau supergoxua dago. Ai,
hau bai dela super guai eta super polita. Guazen gora! Nola? Ez dela tokira, nola ba? Horra! Ez. Maixa, niri lotxa maten dit. Oi, ama. Lotxa? Ez dio pa, nik koldarra baino koldarra goa. Ez du, maja. Nik koldarra baina ez. Zutuntuna! Ez. Nineu, maiza naiz. Herri honetako. Xagukumarik politena. Politena? Ja, ja. Kaixo, kuadrilla. Ni kontxu naiz. Honeen naiz, pa. Eta herri honetako xagukumerik bizkorrena eta hausartana. Zua hausarta? Bai, ikusiko dugu bai, zein hausartaren xagua rapatzaia etortzen denean. Xagua rapatzaia? Ai, ama. Etorri, etorri, etorri ona eta ikusiko duzu zelako paliza mango izudan. Za. Miau! Uau! Tuntuna! Kontarra, ni izan naiz! Hemen ez dago zanguarra patzaiarek, ez da? Ez dago! Hemen artistak daude! Artistak... Txirri! Mirri! Aiba! Aiba la! Txirri eta Mirri hemen daude! Bai, eta Txirri biton! Jopelaz! Baina... Baina horiek ez dira artistak, Maixa. Zer dira, ba? Paiazuak. Ah, paiazu artistak, ez da? Bueno, zuke esaten baduzu. Ai, Mirrit! Hei, Maixa, niri asko gustatzen zaizkit paiazuak, baina artistak bat erez. Ez? Ez, bat erez. Ba, hauek, bai, Mirrit, hemen izan behar du, eh? Mirrit! Zuk uste duzu, zuek uste duzuen Mirrik nobia izango duela? Ez da git. Niri asko gustatzen zaite. Badakit. Bere logela bere poster asko zita dauka. Mirrik! Polita dago? Oso. Bai, baina oso polita. Oso polita, oso polita zaude. Bueno. Astuna, eta orain zer? Ba, orduan hemen geratuko naiz. Mirriren zain autografo bat eskatu nahi diot. Eta gero, berarekin eskontzeko eskatuko diot. Maixa, berarekin eskondu nahi duzula. Bai, maite menduta dago. Eta zeharo txoratuta ere bai. Bai, maitasune txoratuta. Jose Politaren maitasuna. Aizu maja, baina nola esango diozu berarekin maite minduta zagoela. Ikaratu egingo duzu eta gainera ez izara berarekin eskondu. Zergatik ez? Jopelaz, ba. Nola eskonduko da paiaso bat xagukume batekin? Hori ezinezkoa da. Ezinezkoa. Hori zuk diozu, eh? Obai. Gainera, nik badakiz zer egin Mirri nirekin maite mintzeko. Obai? Bai. Zer? Gure abestia abestuko dugu. Bai. Gure abestia orain? Bai. Eta zu badakizu zein den zure eginkizuna lagun hauekin batera. Korua egin! Baizea, nirekin ez kontatu, maja. Nik ez dut abestuko. Kontu! Ni banoa. Kontu! Ez ez ba, ni banoa da. Ez ez ba! Lagunak, zuek hemen geratu, eh? Berean entzuliko gara. Eta Mirri itzultzen bada, mesedez ezaiozue. Berarekin hitz egin behar dudala. Bai? Ai, bueno, berean lagatozen. Kontu! Iepa, haupa! Aizue. Ezagutzea gaitu zue, baldakizue zeintzu behan. Bai? Ba, Edurne zuri, noski, eta bat, bi, iru, lau, eta bosti potxa gara. Ba, ni enagoa doz. Ez zaizkiti potxa gustatzen. Ara, baina ez zaitu zure mozorroa gustatzen? Agian, edo akaso nahiago duzu geltokiko nagusiaren mozorroa, eh? Ez. Ai, tira, mutin guapo zaudeta. Horrela ez dut mozorro lehiak eta irabazi.
irrigarri nago. Ba, precisamente hori da kontua, irri egitea, motel. Ba, nik protesta formala egin nahi dut. Protesta! Ai, ia, zuei ze, gustatean zaizu de Pepitxoren mozorroa. Baiet, tira, baina mozorroaren kontu hori gero konponduko dugu, eh? Orain, gaurko lehiakideak ezagutuko ditugu. Ia, ba, lehenengo finalerdiko lehenengo hautagaia zein dugu, izena bizenak? Inigo aldekoa. Inigo aldekoa, izu inigo, ondo baskaldu datorreko zinen, ez? Bai. Ah, zuri bidaiatzea gustatzen zaizu? Bai. Bai, eta adibidez orantxe bertan noa joan gezinake? Orlandora. Orlandora, tira, ba, ez da aukera txarra. Eta bigarren hautagaia zein dugu? Maider Fernandez. Maider Fernandez, zuere bazkalduta, ongi bazkalduta torrezea? Bai. Bai, oixe, haizu, zer, ze gustatzen zaizu zuri egitea? Pelikulak edo ikustea? Bai. Bai, ez da? Eta gustokoena zein da? El libro de la selva. El libro de la selva, historio ederra benetan, bai, zue, zorte biei eta animo, Eskerrik asko, eta jakin dezagun nortzu jogatuko duten bigarren finalerdia, nor da ipotxik azkin dotore hau? Amaiur Macías. Oso ondo, hau pa maiur, hori da! Eta ze mozorro jarri barko nukenik, mozorro lehiaketa erazteko? Mortadelo. Mortadelo, nena? Baina ez da nahiz di mortadelo, baina asko zere guapoagoa. Ez. Ez? Aserretu egingo nauzu, Eta banago dagoeneko. Bueno, eta nor dugu ikazkin ipotxe dotore hau? Garazi Gomez. Garazi Gomez, ea. Esan. Ze mozorro jarri barko nuke? Untxiz. Untxiz? Bai. Bueno, zorantzaren artean ez dugu untxirik. Behar bada hor aukerak izango dituzke, seguru. Ea ba, ezagutzen ditugu gure lauleiak ideak eta datorrela gure izarrondia. Ator, Pelipe! Hala, zaldu da, eta azkar gainera! Gu ere askar, gure lekuetan jarriko gara, eta Inigorekin hasiko gara. Beraz, Inigo, hortxe daukazu lekua, eta hasi nahi duzunean! Hau, Inigo! Inigo, venga, animo! Bat, osongi, bi! Ui! Iru! Lau, behar gizabitza! Ui! Bos, pesos motel! Ui! Ise! Punteria fina erakutsi dugu Inigok, Orain Maiderren txanda da, beraz Maider hartu zure lekua, eta nahi duzunean, animo! Venga, Maider! Bat, ongi hasi zea! Bi, ederki! Hiru, izugarri neska! Ui! Ui, animo! Lau! Animo, Maider, animo! Ui! Ia, bosgarren hori, Maider ere fini aritu da, Lau sartu ditu eta dagoeneko badaukagu finalista bat. Beraz, eseri bankuan eta guk bigarren finalerdiari ekingo diogu. Venga, Maiur, garazi, zuen txanda eta txukun ibili. Amaiurrek hartu du bere lekua eta hasi nahi duzunean, Amaiur. Hau, Maiur, epa! Ba, deharki! Bi, oso ongi, Amaiur! Iru! Gogoratu lekutik anbota behar dela, lau, jarraitu lasai. Ui! Bos, ederki amaiun! Ui! Animo! Ui! Upa! Oido, indarra, etorri amaiurronera! Earra amaiurren indarra, Amaiurrek bos hartu ditu eta orain garaziren txanda da. Beraz, garazi hartu lekua eta erakutsi indarro joantxe! Venga, garazi! Animo, bat, animo garazi! Bi! Ai! Iru, ergi! Lau! Primera naiza garazi! Bos! Ui, iaia! Ara! Ikusi duzu, Bos nasartu dute, beraz berdinketa daukagu. Gorri ala urdin zeinek irabaziko du? Azter dion erruletak! Bigarren finalista zein izango da... Amaiur, gorriaren zat! Badugu bigarren finalista! Guazen denak aurrera, eskar, guazen! Guazen, ba! Tira, ba, ikus dezagun nola geratu dan lehenengo finalerdia. Inigok zazpi sartu ditu, Maiderrek berriz lau, beraz Maiderrentzako kamiseta politia hau, zorionak Maider ederki egin dezuta, txalo bat beretzako, primeran aritu data, eta gure lehenengo finalista Inigo dugu, beraz Inigo zorionak, oso ongin dezuta!
Eta bigarren finalerdean ikusi duzue bosnako berdinketa izan dugu, baina erruletak kamailurren alde jokatu du, beraz, garazik, oparitxo dotore hau eramango du berarentzat, eta amaiurrek gure final handia jokatuko du. Zorionak bezka! Ederki aritu dira gure ipotxak, eta gogoratu orain finala Inigo eta amaiurrena izango dela, eh? Beraz, ez mugitu hortikan, eh? Minutu gutxi barru hemen txegongo garata. Gero arte, agur! Zorro berria barru, guazen! Kaixo, haurtxo maiteak, zer modu zaudete? Eguzki lore handerenoa naiz, Euskal Herriko lorerik xarmantena. Polita naiz, ez da? Nire usainona, lau aizeetara zabaltzera etorri naiz. Usaintzen duzue... Ez duzue usaintzen? Itxaron momentu bat. Eta orain? Ez duzue usaintzen, eh? Demontre, seguru ezet? Ba hemen jartzen du argita garbi. Pariseko txakurkakaren usaina. Baina kolonia honek ez dauka usainik. Eta mozorro honek ere ez du esertarako balio. Baina lasai, itzuliko naiz, gora kakuzai, gora! Kaixo, zalduntxo gazteak! Ba aldakizue nor naizen? Ai, nor naiz ba? Begiratu ondo nire ezpata, nire koroa, nire portea. Nor naiz, eh? Errege handi bat naiz, bai noski. Arturo erregea. Mai borobileko zaldunen erregea. Arturo. ¡Chanca urrea! ¡Envido! ¡Sí! ¡Ya voy llego! ¡Hordago! ¡Aizel mirri! Ni en aukarta xistrin bat, eh? Ni errege haundi bat naiz! ¡Arturo erregea! ¡Errege! ¡Asko jota! ¡Zaldi baten antzadaukak, eh! ¡Zaldia, eh! ¡Zalduna! ¡Ni pentsar! ¡Zalduna eres! ¡Astoa! Aizak, eta hi nora izi ba? Txankete, eh? Namorion, guapo nago, eh? Lehiaketa irabasteko, mazarro prexoso aukeratu dute saldaia, eh? Entzun zak mirri meserez, eh? Arrainiek harrapatzen ez duen arrantzale xume batek, ezin izango du inoiz ere. Ni bezalako errege indartxu bat garaitu. Ixo! Norke esan du arrantzale xumean aizela? Norke esan du iztu dala arrainik arrapatzen?
begira za karretas Arturo kanguro horre, eh? Ea, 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 ea. Hau duk hau atuna. Haundia eta tuntuna. Tuntuna ez, txapelduna! Txiriton, Masorra lehaketa irabazi egin diago! Masorro, preziosua! Eta, atxue, hau ospatu inbiar da, eh? Kantuz ospatuko dugu. We are the champion! We are the champion! Champion! Champiño ya zaete zue bio, bai, champiño ya, eta ez txapeldunak! Amu astu zeteta, ya listo? Orduan, kantuan azteko tenoria egitxe du. Gora mirri eta gora trikitraka trikitro! Da Felipe, triki traka triki tron, iritsi da Felipe, triki traka triki tron, beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe, triki traka triki tron, beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe, triki traka triki tron. Felipe, triki traka triki tron, iritsi da Felipe, triki traka triki tron, beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe, triki traka triki tron, beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe, triki traka triki tron. Motel. Guapa, guapa da. Potxola, potxola, ikusiko duzu, eh? Ia deituko diogu denon artean. Bat, bi eta hiru. Pepillo! Ozenago, ozenago! Pepillo! Oh! Pepillo lilura garri zaude, eh? Doktore, doktore! Ah, bai. Ba, txantxa gutxiago, bestela sagar pozoitxua jaungo duzu. Eta gero tripako minitzela izango duzu. Lasai, amonatxo, tira finala egingo dugu? Ja lo creo. Negarriz hasiko naiz bestela? Ale, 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 ale. Utzi purruztadak alde batera, eh? Eta gogora, ditzagun bat zeintzu diren gaurko ipotx finalistak. Lehenengoa, Inigo aldekoa da. Ikaragarri gustatzen zaizkio futbola eta bidaiatzea. Oraintxe bertan, Orlandora joango litzateke nire bai. Eta gainera, bere lagunak eta bere familia agurtu nahi ditu, beraz agurtu eta geratzen dira. Eta muxo handia bidatzen digu hemendikan. Animo, Inigo, zorte hon izan dezazula. Hori da, eta bigarren finalista, Amaiur Mazia Sarambarri. Lagunekin jolaztea, ikaragarri gustatzen zaio, baita saskibaloiare. Oporrak Bartzelonan pasa nahiko lituzke, eta ea ondo dio dan, aizpa, aita, ama, eta bere lagun guztiak agurtu nahi ditu, beraz, txalo handi bat!
Eta mesedez, etor dadila Felipe bapatean negarrez hasiko naiz bestela. Ara bada, Felipe! Guatzen, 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 guatzen! Finalarekin hasiko gara lagunok, eta Inigoren txanda da, beraz Inigo, nahi dezunean, animo! Aupa, Inigo, opa! Ba, jarki hasitzea! Zortzi sartu ditu, eta bain ikus ezagun amaiurrek zer egiten duen, beraz amaiur, hartu zure lekua eta animo nahi ezunean! Eo! Bat! Eo! Ui! Animo amaiur! Bi! Arki zabiltza, primeran amaiur! Ui! Eo! Iru! Eo! Lau! Arki zabiltza amaiur! Ui! Eo! Ui! Ikusi duzu da, amaiurrek lau sartu ditu, baino ederki aritu da, eh? Guazen denak aurrera! Guazen aurrera, dagoeneko badaukagu garaile bat eta ikus dezagun ze gertatu den. Inigok zortzi sartu ditu, ederki aritu da. Eta amaiurrek berriz lau, beraz gaurko garailea Inigo dugu, zorionak Inigo, eta biei ere bai, ederki aritu zaret eta ia baparian onda den! Bizikleta zoragarria Inigorentza, txaloa beretzako baitare! Primeran aritu data! Eta badakizue gure amaiurrez dela eskutsik joango etxera eta motxila polita bera mango du gure oroi garri bezala. Txalo hondi bat gure finalistentzako. Primera naritu dira eta laguna guk mozorro festarekin jarraituko dugu. Ia Pepitxo dentzako mozorro egokiago bat bihatzen dugun, eh? Gero arte. Agur! Guazen, guazen, guazen! Abeslari profesionalak ba urdun gukorua izan da
egingo dugu baietz. Tira ba. Berriz. Bueno. Ez duzu merendatu ala. Ozenkiago. Fuerteago. Oso ondo, hori nik egin dut. Baina bueno. Zer, begira, orduan hause izango da zuen eginkizuna. Entzun ondo. Entzun ondo, kan? Nineu, onela, estatua bat bezala geratzen aizenean, zuek denok, onela, eskua ondo astinduz, tipita! Nola? Zazten bagara? Osondo! Zira ba! Venga! Prest! Aguan! Atxu! Aguan! Txufri! Aurrera musika! Da. Konzentratu! Aizu maja! Zuetzin egin konzentratuta egongo, egu bai, baina zaila da! Deno patera egin behar duzu tipita! Entzun duzu ez da, deno patera! Bai! Bestelak! Tira ba! Aguan! Atxu! Aguan txufri! Aurrera musika! Bia peti batera, goaz eskolara!
Jaun andereak, aste ardago Bilboko txapelketa mundiala. Prest daude mozorrorik original eta ikusgarrienak, lehiakiderik onenak. Eta hemen izango dira baita, hiru payaso nazkaga, jatorrenak. Txirri, mirri eta txiribiton. Txapelketa orkesteko gurekin dago baita, atxuriko neskarik fin eta pinpirinena. Miss Loretsu! Guaio, Mimi! Three point! Tricky traka, tricky tron, zero point! Arratsaldeon Bilbo, arratsaldeon Euskal Herria. Ongi etorriak Arriaga antzokira. Gaur harrituta geratuko zarete, txundituta. Mozorro lehiaketa paregabea antolatu dugu. Eta irabazleak txokolatez betetako bertza erraldoi hori eramango du etxera. Ondo, ezta? Beraz, zarra dila gure lehiaketako lehen partaidea. Arturo Errege Moñoñoa. Andere charmante eta liluragarria. Hartzazu nire ezpata eta bedeinkan azazu. Borroka egiten dudan bakoitzean, zuta zoroitu eta zu izango zara nire ametxik goxoena. Bedeinkan azazu lotxarik gabe, printzesa. Arturo Potxolo, barkatu baina ezpata erori egin zait. Ez kezkatu atxuriko dama galanta. Nire burua ohitua dago honelako kaskarreko bortitzak jasotzera. Eta ez alduzu koreografiaren bat prestatu? Bai noski, ikusi orain. Ondo, Pampliñas, puntuazio bikaina lortuko duzu txorakeria horrekin. Ezea, dantza zoragarri horrekin esan nahi nuen. Baina, zaude beste pixka bat, beste bat ere badaukat eta. Begira. Ui? Amaitu duzu? Bai. Bestela, txorabiatuko naiz. Ederki, orain, publikoak txalo egingo dizu. Eta badakizu, zenbat eta txalo gehiago egin, puntuazio altua lortuko duzu. Bai. Aurrera! Osondo! Eta orain, puntuazioa. Bat, bi, ta iru! Zazpi! Oso ondo! Arturo Erregia, puntuazio horrekin oso zaila izango da zuk txapelketa galtzea. Baina tira, eseri lasai. Harrigarria dirudi, baina neska honek
zain txarra dute. Ixo! Jaun andereak, zar dadila orain, gure bigarren lehiakidea. Itxaso guztiak zeharkatu dituen arrantzale fin eta bizkorra, bale guztien etxaia. Zuekin, txankete! Señorita, nahi aduzu nirekin paseotxo bat ematera etorri? Sentitzen dut, señorito, baina zuetzara ona paseatzera etorri, lehiak eta irabaztera baizik. Esango aldiguzu nor zaren, mesedez. Kapitaina, zure esanetara. Mobidi balea rapatzeko ozeano guztia karakatu ditut. Eta ehundaka txipiroi sardina eta marrazo arrapatu ere ala jaina! Badakit nola arrapatzen dituen honek marrajoak eta txiripiroiak. Barreak akabatuta. Ispa, teknika ezin hobea xaukeat, Askida, askida, vale. Ab, kapitaina, bistakoa da, dantzari paregabea zarela. Señorita, Tori, oparitxo bat. Nire arpoia! Ai, eskerrik asko, eta nola erabiltzen daba? Oso erraza da. Ikusten alduzu kaiku xoxomikote hori? Ondo apuntatu, jaurti arpoia ipurdina, eta zest, bidea da entzongo duzu, bere garrasia! Bota! Iaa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 a
ikusgarririk egin? Pazientzia, señorita. Pazientzia, zuek ere bai. Ea. Gaur, hemen, zuzen, zuzenean, aspaldian, Ibaizabal, Ibaian, Pantxo, Pantxo dabilen, Moby Dick, baletzarra, harrapatu egingo du. Txatxu balena, honek saltxitxa batzukin pentsatzen du balea harrapatzeat. Hauri pizinistea ere. Saltxitxa hauekin lortzen ditu nik piezarik onena. Pita, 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 pita. Baina, zer da hau? Ai, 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 Aizak, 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 mirri. Ire mozorroa egia esan, ez dik asko balio mozorro horrek, baina ire gorila garrapatzeko sistema benetan asko gustatu zaidak. Arrantzale esin hobea nauk, dudari gabe. Eta mozorro lehiaketa, irabazingo diat,
Eta baita tripa, txokolate beroaz betere. Beno, bai, Mirri, begira, neska aurkezleak alde egin duenez, nik eskatuko dizkiat iretzat puntuazioak. Beraz, meserez, Mirriren aldeko txaloak egin. Hasi, baina ez gehi egin. Zira, hori. Arki, bilbotarra, kategoria. Eta ikus dezagun orain puntuazioa. Bat, bi eta iru. Kamirri. Traste xarori, gaizki xabilek eta ez dik kategoria din nire puntuazio altua jasotzeko. Mirri, arauak argi zeudek. Deus emandik, beraz, zero patatero dik dukire puntuazioa. Horrek esan nahi du, nik Arturo Erregeak irabazi duela lehiaketa, eta nirea izango dela, nire ezaz bakalik, txokolatez betetako bertza! Berriz ere pagazarriko! Ai, zerbait egin behar dugu aizue, txiribitonik eitu, bera indartzua data. Ea, txiribiton, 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 entorri! Baina, nire txiribiton, babolio! Jopilas, zeratik ez digu lehenago esan. Hau aldukire mozorroa, motzela, abisatzea guen, azen nolako sustu eman duan. Eliminatutago, eta gaur afaldu gabe joango aizolera. Egia da, zaudete, guk esatean, ea, badita iru esatean, izango da, bera neurtuko duen txaloa, ea ba. Bat, bi eta iru! Tira, eta ikus dezagun orain puntuak eta bat, bi eta iru! Bederatzi! Kakasarra! Traste hori gaizu txabile, gaizki, estibalio. Bai, Mirri, ni ere erabat harrituta nago, ni bezalako mozorro derrak eramani, baina tira, arauak arau dira, eta puntuazioa ondienak irabazitu. Beraz, txiribiton, txokolate pertza iretzat, eta... Egintzak nahi duena arrekin! Aizu, Barkatu. Hau alda Bilboko mozorro txapelketa mundiala. Bai, hau da. Bai? Ba, nik ere parte hartu nahi dut. Ba, sentitzen du baino, beran duegi da, eh? Gainera, lehiaketa tramposoa izan da. Hau edena, tramposo izan direlako, eh? Tira. Nik pesatu mozorro honena, eta ez diete, saririk eman. Trampa! Mirri, meserez. Agur. Meserez, Mirri. Begira, txiribiton izan da garailea, beraz, berak erabaki dezala, persona honek parte hartu dezaken, ala ez. Txiribiton. Zer dio? Usaitxarra? Usaitxarra? Aixue, deskuiduan, ez da hau, intxortako tximaluzea izango. Seguro? Tira. Ergelkeriak esaten ari zarete. Nik ezin dut usaintxarri egin. Senyora, galderatxo bat, eta jakina daiteke zergatik nahi duzun txapelketan parte hartu? Nire mozorroa dutxa freskagarriarena da. Eta txapelketan parte hartu nahi dut,
txokolatez betetako pertsa hori irabazi eta zuekin konpartitzeko. Hori ez da lasoa, txiribitonek gustora konpartituko du zurekin txokolate hori, eh? Jartzaite mendanak ondo ikusi zaitzate. Gerti, emango aldiegu ba gure txokolatearen men, gure merindaren apurtxo bat. Ea ba, txiribito, ba di eta iru! Zakiloak, bazapiztiak, erregin hau zuek izkali! Ah, zaudela zain, dexente zikindu zaitugu, baina badaukagurretarako konponbide bat, eh? Aba, ainola! Bazuk ekarritako dutxa freskagarria, begira! Ai, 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 gorakatu zain, gorakatu zain, ai, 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 makia, ikusi alduzue. Bai, ama! Aizue, kakusaik ileia, geltokia hankaz gora jarri du, aizue. Eskerrak, eskerrak txirri mirri eta txirri biton argi bili diren, eh? Bestela... Pepetek, non dago? Non dago, non dago intxertu kutsakor hori? Pepito, zuintzaile ausartak txikitu egingo du. Akatu! Pepito, zuintzaile, zu bombero toleroa zara, eta kontuz nire mozorroarekin ondatu gabe, hombre! Mozorroa, ez! Kakusai ondatuko dut nik. Dutxa atomikoa emango dio. Zugandik lalakoa. Horrez! Horrez da guen hor! Hombre! Seguru. Ai! Oso seguru. Bale, bale, maitan, eh? Eh? Zer esan duzu? Bale, bale, maitan, eh? Ah! Ai, ama! Azkenean, maitan editu didazu? Ene, ekibokaziori gabe, izki guztiekin eta ondo ahozkatuta maitane. Ai, ama! Baina ondo esan dute, eh? Ondo, Pepito, perfecto, esan dezu, perfecto. Ai, gure makinista txori buru hau, eh? Tira hartu ezazu zure txiribitu prexuxua eta jo ezazu berriro eta inoiz baino zenago. Ba, hori miliskatuta dago, mai, maitena. Alzabelipe trullalai, trulla trullalai. Alzabelipe trullalai, trullalai, trullalai. Alzabelipe trullalai, trulla trullalai. Eta giro giro, xopas enkaldero, krian hijos gordos, como mokordos. Periko seme juaniko zer daukagua faltzeko. Aita periko seme juaniko zer daukagua faltzeko. Aza olio gozo gozoa harto beroagaz jateko. Aza olio gozo gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko seme juaniko zer daukagua faltzeko. Aita periko seme juaniko zer daukagua faltzeko. Aza olio gozo gozoa harto beroagaz jateko. Aza olio gozo gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai.